San Fermin bestek aintzinera segitzen dute, eta hemen herri San Ferminen gunean edo plazan egindako bazkari batera hurbildu garenean aurkitu dugu Amaia Laseras, Lesakako Tantiru Mairu ikastolako lehendakaria, hain zuzen ere, aurtengo Nafarro oinez antolatzeko ardura duen ikastolako lehendakaria. Ez dakit, nola duazte San Ferminak oinez txokoari dagokionez, Amaia? Oraingoz agitzongi, bertzurtetan bezala, giro paregabea dago, jende hauniz dabil, afaltzera, azkaltzera, ekitaldi pila bat, aiz politak. Ni ez nintzen egon seiar hemen, baina rantziaten ez birritzeta porrotxen txupinazoa agitzaitu unkigarria izan omen zen, eta oraingoz konten gabiltza bai. Izanen dugu aukera oinezaren inguruan eta solastatzeko, dozimuz, azpimarratzekoa da, aurten Tantiru Mairu ikastolak herrian berean, Lesakan ere bertze ostatua edo antolatu duela, pentsatzut, zaila izanen dela biak ere koordinatzea, jendia bilatzea ikastola eta herri txikiak dire, ez dakit. Agitzaila izan du da, ez genekin agitzongi nola antolatu historia, pena ematen zigun, hain zuzen ere Nafarro oinez urtea izan eta herria lekuk hori gabe, orduan 3 egunez ireki dugu aurten bakarrik, eta formatu txikiagoan, badakizu normalean bazkariak, afariak eta ematen txugula, orduan aurten simplexeagoa, baina urare antzinerateri dugu, baina egia da zaila izan dela jendea bilatzea bilekutan egoteko, baina ben pinja Lesakakoa egina eta orain hemen jotakek. Lesakarra unitzero hurbilduko dire orduan ona lanera, jakin badakigu asteburuan baztan ikastolakoak, Nafarroko bertzainbat ikastoletako guraso eta senideak izan du birela, herritarrak ere hurbilduko dire, herriko bestak izan da ere onat lanera. Bai, dudik gabe, koordinatzaileak, adibidez ostalaritzakoak, ekonomia, hori denak herrikoak dire, ikastolako gurasoak edo laguntzaileak, edo dendako arduradunak eta orduan jendea unitzibili da asteburuan, baina batez ere guk hartu ditugu herriko bestak bukatuta geroko tarte hori, orduan bihartik antzinera haunitz izanen garaia Lesakako gurasoak, edo laguntzaileak, edo lagunak, eta bai. Berez, urriaren 15 da egun handia edo, aldiz horren aitzinetik, itzordurik garrantzitsuan edo San Ferminak izaten dire, behinok bukatuta, zelanekin segituko duzu, zer da egin behar dena urriaren 15 hortarako bidean? Orain egia da, San Ferminak pasatu duta atxeden txiki bat hartuko dugula, eta irailean ja baditu gauza pila bat, ez egunari begira bakarri, bertze ekitaldi batzuk ere baditugu, bidasoaren inguruan, trenbidearekin lotuak, berako Labiaga ikastolarekin ere badugulako ekitalditxo bat. Egunera unitz hurbiltzen ari garela, uste dut dena ez da lana, eta besta bat egin bada kontzertuak, aurrentzat, festiboagoa ez, orain arte igual adaitz kulturala izan da orain arte egindakoa, eta gero azkeneko egia da gauza unidean zintua daudela, orain ikuste dut, lotzeko dagola eguneko joarduera, baina ibilbidea gauza potelonak egina dire, orain detaila, baina uniz direnez, lara bat dugu. Txatuko dugu, oraindik ere egun batzuk gelditzen direlako San Fermin inbesta hoketan, ikusten dut bikin batin kamista daramazula soinean, non eskuratzen aldire hemen Iruñan? Bai, 2 puntu dituzte, batetik oinez txokoa, eta ordua unitzetan idekia dago, eta gero San Anton karrikan dugu, urte osoan zehar izan dugun bezala, denda, eta goizez ez nahi zoroitzen ordutegian, ikuste dut, ezagit, seguro, baina arratsaldin iritokatzen baitzet gaur, 6-etatik 9 arte, 2 puntu horiek dituzue, eta material aski polita dugu nabazue pasatu, eta da dentikan, eta gero ere hemen oinez txokoan ere badire materialak ez direnak San Fermietakoak bakarrik urte osoko zerak udako kolekzioa eta orduan, aukera polita da. Ederki, izanen dugu aukera lasaitxe gore solasteko, dozimuz esker mila solasoke eskaintzeagatik, ongi izan eta zorterik onena, Amaia. Eskerrik asko zuei eta ongi pasa bestak. Gerarte.